botako dugu lehentzen. Zingina. Hauetako dut hau zen. Ospina. Ospina, etxala eta botatzen dugun ospina, bai? Vale, orain botako diogu, honek, hau ezagutzen dut ez ere, bai? Bai, honek ez duen reakzioa egiten, bai? Erreakzioa egingo dute bi hauek, bai? Biak dauzkagu bi gozat, juntatzen direnean, beste goza bat aterako da, bai? Baina hau da kolore pixkate bateko eta politiagoa guzteko, bale? Botako diogu, hau pixkate politiagoa bat. Pixkatxoa bat. Vale. Eta orain, Maria, Maria, esplikatu, hau zer da? Zer dira? Zorri batera bikartu bat dira, edo? Bikarbonatua, bai? Zer egin duen horrekin, zer egin duen nahaztu ez da? Eta zer gertatu zan, kontatu begoan, zer gertatu zan? Urak nahazten dira. Eta olioa ez dira elkarrazten. Eta, atxuko diogu hori nuen dugu? A ber, Azukrea. azukrea da? A ber, bota pitxintxo bat, apurtxo bat, a ber zer gertatzen da nura. Orain egin pajitatik bueltak eta buelta, venga, egin egin zela dira, baretzen dira. Zerbait gertatu da? Kolorea aldatu da? Hau zer ba, beratu. Zer da hori, azpina, a ber, bota pixka. Yo se come.
a ber, usaitu. Gauza harrigarri bat, beraiek hipotesia bota zituzten, eta esan zuten ia nazten ziren edo ez. Eta olioarekin ze pentsatzen ziren, ez? Hasieran pentsatzen zuten nazten dela olioa eta ura, eta begira zentratzen den olioa. Claro, badakizu ez pasatzen da, ura berez da transparente, da gauzainik ez da kasaborerik, baina segundutik pasatzen da, hartzen du kolore edo usain bat. Vale? Esponja eze baten gainean ipini eta beste lehor batean. Erakutsi zer dira lekaleak, Nerea, beraiek, igual lekaleak ez daki ezer dien. Zer dira lekaleak, Nerea, esplikatu, zeintzuk dira lekaleak? A ber, Babarrunak eta garrantzia. Eta zer egin genuen, Nerea? Hasia, konfini, esponja batean. Bi esponjatan, eta esponja bat nola zegoen? Ura betez. Eta zer gertatu zitzaigun? Hasia, hasi zen horrek. Zer gertatu zaio horrei, zer da hori? Ernetzea, ez da? Ernetzea. Bai? Bueno. Zuetako norbaitzu bakazu asko ez eginak duen. Vale. Aiman, Yara, Xabi eta Arka. Zatu eskuak lortezera. Banan, garbitu eskuako. Garbitu. Bueno, a ber, kontatu, zer egin genuen duk? A ber, kontatu dut. Zergatik egin diegu eskuak garbitu genuen. Baratzean gu ginean? Baratzean ibilionan eskuak garbitu batean. Eta besta moto batean sartu, gero zerrotatik beste moto batean sartu. Artu, erakutsi horretakoa, eta orain, suposatzen da, zer egiten genula, zer egin genuen zelene? Eta amekin basartu. Hau, karo, hau etzegoen horrela, zegoen marroia, baratzean eskuak ibilitan, eta hemen bete genuen urarekin, bai? Eta genuen hemen ura garbia, eta hemen ur bat eskuak
segitu dago urarekin. Zer gertatu, bai, jarraitu. Konparatu dituen bikotuak. Ara, erakutsi nahi bizka, kafe filtroa zerbina zuk esan duzu, baina erakutsi. A ber, eta zer gertatu zen, erakutsi bi kafe filtroa berdina gelditu zitezkego, erakutsi beraien, nola gelditu ziren kafe filtroa. Bia berdina, zer pasatzen kafe filtroarekin. Zer daude, bi filtroak daude berdin, o dira desberdinak? Desberdinak! A ber, boto batean, ze sartu dugu? Ura, txorrotatik hartuta, eta bestean, eskuak, bidibilitako ura. Eta gero jarri genuen filtro, eta begira hemen amagazkia. Gero jarri genuen filtro. Eta filtrotik, begira bat, daka kolore, instrukzio bat daka kolore marroia, eta bestea daka gardena. Gu fantastico taldea gara eta uraren ziklokoa
botako dugu. Eta azkar itxi behar da. Orduan, 3 elementu berri sortuko dira. Azetona, ura eta karbono dioxidoa. Karbono dioxidoa gas bat denez, joango da zabaltzen eta beste tokitara helduko da. Orduan, hau erditu bezala hasiko da. Kotxeren lasterketa. Magnetismoa indar bat da. Material. Bi kotxe postala. Imana, zelu edo zentralizioa. Prozedura. Iman bat kotxean zergatik Iman bat aurrean ipini. kotxeak mugituko dira magnetismoari esker. Magnetismoaren esperimentua. Magnetismo adierazi nahi dugu. Gure helburua da jostorrak tente gelditzea. Aria,